Marta Barandiaran Forkada, heriotza duinerako eskubidearen aldeko elkarteko kidea, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Egunon, eskerrik asko zuei. Eutanasiari buruz hitz egiten dugunean, zeri buruz ari gara zehazki? Ez baita gauza berdina, eutanasia aktiboa, eutanasia pasiboa, edo lagundutako suizidioa? Nik uste dut orain, eutanasia aktiboa, pasiboa eta gauza horiek nolabait baztertu indira kontzeptu guzti horiek, eta kontzeptu bat bakarrik erabiltzen da. Nolabait esateko da, eutanasia beste batek eragindako heriotza. Normalean, eutanasia legeztatua dagoen herrietan izaten da sanitarioen kontu bat. Sanitarioak oso gaizki dagoen pertsona bati nolabait heriotza eragiten diotena. Hori normalean orain... Hori da orain hartu den bidea edo orain... Bai, beste guztiak ez dira kontuan hartzen. Dena den, oraindik behintzat bide hori lege mailan gauzatu ezten lurraldeetan, bai ez berdintzen da, ez? Eutanasia pasibo bezalako gauz batek izan dezakeen zigorra edo aktiboak izan dezakeena? Ez, adibidez, Espainiako kode penalean suizidioaren laguntza kode penalean zigortua dago, bai? Naiz eta espreski pertsona horrek laguntza eskatu izan. Baina bestela, eutanasia bezala ez da erabiltzen, ulertzen, terminoa. Bestelako legedi bat aplikatzen dela, eutanasiara zehazki... Eutanasia, ez du lege aldetik eutanasia dituzu, edo suizidioaren laguntza, edo duzu homizidioa. Ez duzu eutanasiaren ezerrez, bai? Hori da. Euskal Herrian ez dakit zifrarik maneiatzen duzuen zenbat kasu egon diren, dauden, Estatu Espainiarrean? Zertaz, zerri buruz? Suizidioari buruz, eutanasiari buruz, zertaz? Eutanasiatzat argenitzaken kasuei buruz. Horiek ez daude kasuak, nola ongo dira kasuak, ezin dira inundik ere azaldu. Orain nola bait badago, sanitarioen artean, sedazio paliatiboa naiz eta esaten duten, sedazio paliatiboa da sintoma kontrola ezinak direnean erabiltzen den gauza bat, lasaitasuna eta sedazioa lortzeko, baina azken finean batzutan heriotza eragiten duen. Hori izango litzake eutanasiaren antzeko gauza bat, baina sanitarioari ez zaie behin ere gustatu izan hori parekatzea. Zen horrek atzean zigorra duelako, bai? Agian hori aldatzeko duela aste batzuk Madrilen, Espainiako Kongresuan aurkeztu zen eutanasiari buruzko lehen lege proposamena. Procedemos a votar la toma en consideración de la proposición de ley del Grupo Parlamentario Socialista, orgánica de regulación de la eutanasia. Comienza la votación. Presentes 343, más 2 votos emitidos telemáticamente, sí 201, más 2 votos emitidos telemáticamente, no 140, abstenciones 2. En consecuencia, se toma en consideración la proposición de ley. Oraingoz iragarri dute aurka bozkatuko dutela PPek, Voxek, Navarra Sumak eta Foro Asturiasek. Gainontzekoak kontutan hartuta, badirudi, oraingoan aurrera aterako dela lege hau, hori aurrera pauso garrantzitsua izango da? Bai, nik uste oso pauso garrantzitsua izango da, zen lehenengo nolabait sozietateak eskatzen duen gauza bat delako. Eta bigarrenez, nolabaiteko bidea hasten duelako. Gu asoziazio modun ez gaude ados lege honekin, oso lege murritzailea iruditzen zaigu, baina alare pauso bada. Lege murritzailea ze zentzutan salatzen duzu? Zentzu askotan. Alde batetik ez dago askatasunetik eginda, baizik eta gaixotasunetik eginda, bai? Nolabait, lege hau erabiltzeko edo eutanasia eskatzeko oso gaixo egon behar duzu, disfuntzio funtzional ikaragarria izan behar duzu, bai? Eta gaina ez hori bakarrik, baizik oso medikalizatua dago. Medikuei eskatzen diezu eta medikuek eman behar dute onespena. Hori alde batetik, ez? Ez da zure askatasuna, ez da zure autonomia, baizik eta zure egoera, bai? Eta egoera izan behar du oso
oso gaixo zaudenean, larri zaudenean. Hori alde batetik. Gero, bigarren gauza eta ez gaude ados da, badago komisio kontrol bat edo kontrolpeko komisio bat. Komisio hori beste herrietan badago, baina da eutanasia egin ondorengo nolabaiteko komisio bat, bai? Gauza ez da egin nola esan, gestionatzen du ze nola egin diran eutanasiak eta nolabait gauza administratibo bat bezala da. Hemen berriz, lehenago izan behar du, eta nolabait behaiek ematen dute baietza eutanasia hori aurrera egiteko ala ez. Behar dituzu, 15 egunean lehenengo zure eskakizuna. 15 egun pasa ondoren berriz ere eskatu behar duzu. Orduan, mediko batek zure kausa ikusten du, eta ados baldin badago beste mediku independiente bati eskatzen dio iritzia. Bi horiek ados egonda, jun behar du kontrol komisio hortara. Bai? Eta kontrol komisio horrek bai estatu behar du, ala ez estatu behar du. Hori, erokeria da. Eta gainera, komisio horiek, erkidegoek erabakitzen dute ze pertsona izango dian komisio hortako partaide. Beraz, bai PP edo Vox dauden lekutan, komisio horietan eutanasia legea betetzea oso zaila izango da. Eta komisio horiek medikuek eta osatzen dituzte, legea alderdiek izan dutako medikuek eta arduradun politikoak dira. Ez bakarrik medikuak dira, medikuak eta juristak, abogadoak, ustez, Hori, Estatu Espainolean orain tramitatzen ari diren legeari dagokionean, baina oraintxe aldi berean, jakindu gaiarekin lotuta, Portugalen ere ari direla lege bat tramitatzen, eutanasia lege bat tramitatzen, eta Alemanian ere, Konstituzio Auzitegiak esan duela, eutanasia debekatzea konstituzioaren aurkakoa izango litzatekeela. Ez dakit, nik Alemaniko kasua zehazki ez dakit, baina ez zait irutzen dela eutanasia legearen, baizik, suizidioaren laguntza penatua zegoen, eta orain nolabait despenalizatu egin dute. Testuinguru guzti honetan, badirudi Europa mailan ere ari direla pausoak ematen, orain arte eremu askotan tabu bat ere izan den gai bat, lehen planora ekarri eta neurriak hartzeko. Noski, niri irutzen zait, azken urte hauetan nolabait laizismoa asko garatu da, ez? Eta erlijiotik gero eta aldenduak bizi gara. Eta erlijioak irutzen zait hontan pisu handia izan dula. Eta nolabait urruntzen nahi gehan einean, gure bizitzaren jabetza gurea dena aldarrikatzen dugu, ez? Eta orduan gure azken unea guk erabaki nahi dugu noiz, nola eta aurrea eraman. Horrentxe esan duzu hitzez hitz gure bizitzaren jabetza, lehengoan Madrilen kongresuan gaia landu zenean, gogoan dut Voxeko ordezkari batek adierazi zuela, bizitzak berez duela balio bat, ez zituen arrazoi erlijiosoak edo moralak ematen, esaten, moralak bai, zioena zen bizitzak berez duela balio bat, eta horren inguruan ez duela norbanakoak erabaki bat. La vida tiene un valor en sí misma, es un valor objetivo, y ese valor no se lo otorga la sociedad, ese valor no se lo otorgan ustedes, ni tan siquiera se lo otorga uno mismo. Es un valor objetivo que informa nuestro ordenamiento jurídico, es un valor que sustenta el sistema democrático. Considerarlo de otra manera, señorías, tendría unas consecuencias irreparables ya experimentadas en otras épocas. Causa vértigo descubrir que esas mismas razones de falsa humanidad a las que ustedes apelan son las mismas a las que se recurría para aprobar una de las primeras leyes de eutanasia en el Tercer Reich. Son las mismas razones. Zer erantzun ematen zaie halako argumentuei? Bueno, hori ez da bizitzak berez duela, baizik. Behaiek pentsatzen dute bizitza dela jainkoak emandako doai bat. Eta orduan hori ezin du erabili bakoitza, baizik jainkoaren propiedadea dalako nolabait, ez? Baina guk horri esaten dugu, ez. Hori gure jabetza da. Orduan guk horrekin nahi duguna egiten dugu. Espaldin badut bizi nahi, ez naiz biziko. Eta nahi duguna da egoera hori nolabait legeztatea eta bermeakin egitea. Ulertzen? Aipatu duzu lehentxeago, laikotasuna geroz eta gehiago dela, gai honen inguruan kontsentsu soziala oso zabala da, zeuen webgunean publiko egindako inkesten arabera eta 80% gorako ere izango litzateke. Bai, hala da. Baina irutzen zait ez dela bakarrik
laikotasuna, ez? Ez dakit nola esan. Baizik eta besteen errespetua. Zen hor, bi ikuspegien talka izaten da, ez? Lehen esan deguna, ez? Bizitza beste batek emandako doai bada, eta orduan ez da nire jabetza, eta bestea gu pentsatzen duguna nire jabetza dela, ez? Orduan, talka hortan, askotan, gurea ez dena pentsatzen duten horiek, behaien baloreak pentsatzen dute unibertsalak direla. Eta ez da hala. Eta oraindik ez dute onartu nahi diferentziatik eta errespetutik egin behar direla gauzak. Eta ez dute ulertzen. Behaien baloreak unibertsalak dira eta beste guztiok dauzkagun baloreak nolabait tutelatu behar dituztela eta adin txikikoa garela. Ez. Horri esaten digu ezetz. Askotan gertatu da, askotan ez dakit, batzuetan bentsat gertatu da, halako kasuetarako batzorde etikoei egiten zaiela erreferentzia eta deigarria ere izaten da batzuetan, batzorde etiko horretako kideetako batzuk dituzten jarrerak askotan etikatik baino moral zahar batetik gertuago ideologiatik, hori da. Baina jende horrek ez du nabarmentzen, ez ditu diferentziatzen gauza horiek, nolabait. Behaientzako ideologia, morala, balorea gauza bera da, eta ez dira gauza bera. Eta noski arkitzen ditugula komite etikoietan olako pertsona asko eta asko. Baina beti errespetu falta da, besterekiko errespetu falta. Ez dauzkat zure baloreak, nireak dauzkat. Eta zureak bezain bat balio dute. Beraz, mundu hontan desberdinak gara eta nire errespetua eskatzen dizut. Edo zor diazu, ze eskatu. Ez, eskatu ez, zor diazu. Oraintxe jarrun dugu hitz egiten Madrilen egingo den edo egitear den, edo bentsat tramitatzen ari diren lege aldaketa posible horri buruz, Hego Euskal Herriari eragingo diona, Ipar Euskal Herrian zein da gai hori buruzko egoera? Bada legislaziorik, bada halako zera zehatzik edo Estatu Espainiarrean bezala dago? Estatu Espainiarrean bezala dago, berdin. Ez dago inongo... Ez, gu ez gera independienteak, ez? Ez nioen... Gauza horiek zentralak izaten dira, Kode penala... Ez nioen Hego Euskal Herriarekin alderatuta Ipar Euskal Herrian. Ipar Euskal Herrian barkatu, ez naiz kontuatu. Ez dakit baina nik uste dut, Ipar Euskal Herria Frantzian sartua da honez, niri irutzen zait egoera oraindik okerragoa dela. Ez dakite, olako susmoa badela. Zailago direla gauzak, ez dakit. Heriotza duinari buruz ari garenean, askotan aipatzen den gai bada, ez? Bizi testamentuarena. Horrek bere biziko garrantzia du gai guzti honetan? Bere biziko garrantzia du, baina, ez hainbeste. Nik uste importantea dela, nolabait erreflexioa eragiten duelako, ez? Hilkorra gara, eta orduan nik erabaki ezin detanean, nik nahi dudana idatzia uzten dut, bai? Hori da, azken finean, ez? Momentu batean iristen baldin bada nik kordea ez detela edo dena dela ezin ditut erabakiak hartu, nolabait zure kontrolpean gelditzen den gauza bada. Ez du zure erabakiak ez ditu hartu behar, ez patuak, ez familiak, ez lagunak, ez, nik idatziak usten ditut. Eta alde hortatik oso importantea da. Eta gero ez dakit, gero astu nintzen, zesan behar nuen. Bazeon beste gauza bat, gero ere, zure bizitza kontrolpean eukitzeko beste tresna oso importantea da. Baina importanteena da, kordea galtzen dezunean oso egoera, eguneko portzentai gutxi bada. Zeren gehiengoak hiltzeko prozesuan gaudenean kontziente gara. Gaixotasuna iristen zaigunean, dependentzia iristen zaigunean kontziente gara, eta askotan erabakiak hartzea oso zaila izaten da. Lehenengo informazioa ematea, bigarren informazioa jasotzea, eta zure planifikazioa egitea. Oso zaila da. Niri zaila iruditzen zait beste egoera hori. Baina oso importantea da testamentua egitea. Gaixotasuna eta dependentzia aipatu dituzu oraintxe.
horiek izango dira kasu gehienetan, suposatzen dut behintzat, halako erabaki bat hartzera pertsona eramaten dutenak. Ez dakit zuen erakundearen testuinguruan ze kasu ezagutzen dituzuen edo ze... Bai, gehiengoa hori izaten da, baina badago beste nolabait aspektu ere interesantea dena. Eta ez da nahi aipatzen normalean. Eta nik aipatu nahi nuketa. Da nolabait momentu batean zure proiektu bitara bukatzen duzunean eta esaten duzunean, eta ez daude gaxo, eta etzea dependiente ere ez. Eta nolabait esaten duzu, bueno, ezerk ez nau lotzen, ez bizitzara, ez mundura. Nolabait ere aldarrikatzen dugu pertsona horiek posible izatea heriotza bermatua nolabait, bai? Bai gaixotasuna, bai dependentzian, baina baita beste kasu horietan ere. Hori lortzeko oraindik dena den bide luzea. Bai, orain askoz luzeagoa. Bueno. Ikusleren batek aipatu dugun moduan testamentu bitala egin nahiko balu edo oraintxe jarri duzun kasua bezalako egoera batean sentituko balu bere burua edo, zer egin dezake, nora jo dezake? Bueno, 3 modu daude egiteko. Bat, registroan dago telefono bat, registroko telefono baten. Deitu eta registradorekin ematen dizute zita. Bai, osasun zentrotan, inspekziotan edo bai Pio dozen, bai? Hori Donostian, Gipuzkoan. Da geho, inditzazkezu 3 testigokin. Nik askotan esaten dut, hau importantea da, baina importantea da egitea. Eta nolabait errestu behar dugu, nola egiten da. Askotan nik esaten dut, elkartu kuadrilla, eta danen artean intzazue testamentua. Orduan, hor behar dira 3 testigo familikoak ez direnak. Orduan, erresa da egitea, eta gero betetzen duzu horrila eta bialtzen duzu registrora, Gasteizko registrora. Gero notario aurrean egin daiteke ere, baina horrek kostua du. Eta hori dira 3 moduak egiteko. Ez dakit amaitu horretik zerbait aipatu nahiko zenukeen, aipatu utzi duguna? Testamentutaz gauza bat aipatu nahi dut. Bueno, testamentuak egiten dituzte gehien bat emakumeak, gizona baino gehiago, eta oso jende gutxik egin du. 1000 pertsonatik 12. Eta normalean izaten dira 60 urtetik gorakoak, 75 urtetik gorakoak. Baina gaztentzat oso importantea da. Gazteak egitea ere oso importantea da. Zeren gazteak gaizki gelditu daitezke bai istripuz, bai gaixotasunez, eta hori gerta daiteke. Eta orduan bai lagunentzat eta familiantzat oso lagungarria da jakitea bakoitzak zer nahi duen. Ederki, azalduko diegu ikuslei, zuekin harremanetan jartzezkotan, nola jarra daitekeen? DMD-ko webgunearen bidez. Federal bat geha, Espainiako Federazioko webgunean, eta han gure taldea azaltzen da. Telefonoa eta hori dana. Ederki, Marta Barandiaran Forkada, mila esker gaur gurekin izateagatik. Mila esker zuei, berriz ere.